udal talde politikoak aurkeztutako proposizioa gaia erakunde adierazpena homofobiaren eta transfobiaren aurkako nazioarteko egunerako maiatzak a las 6. Proposición presentada por el Grupo Político Municipal Bildu sobre la declaración institucional en el Día Internacional contra la Homofobia y la Transfobia, 17 de mayo. Adierazpena irakurri baino lehen, komentatu behar dut, azkenengo momentuan que atxikitu nahi zuela adierazpena, baina, erandu izan zen, eta jala bidalita zegoen gehiagia, eta ezin izan da sartu. Beraz, Bilduren izunen bakarrik atxikitu egitu da. Erakunde adierazpena, homofobiaren eta transfobiaren aurkako nazioarteko egunerako. Maiatzak 17. Kontuan izanik gizon emakume guztiak aske eta duintasun eta eskubide berberak dituztela jaiotzen direla, eta estatuek saihestu egin behar dituztela sexu orientazioagatiko, genero identitateagatiko eta genero adierazpenagatiko indarkeria nahiz gorrotoa eta errespetatu egin behar dituztela emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren printzipioa. Hainbat hartuta giza eskubideen aldarrikapen unibertsala, eskubide zibil eta politikoen nazioarteko ituna eta giza eskubideen nazioarteko legedia sexu orientazioari eta genero identitateari buruzko gaietan aplikatzeko jogatako printzipioak 2007. Aintzat hartuta halaber Nazio Batuen Giza Eskubideen Kontseiluaren 17/19 ebazpena 2011ko ekainaren 17koa giza eskubidei, sexu orientazioari eta genero identitateari buruzkoa eta giza eskubideen aldeko Nazio Batuen gai komisarioaren 2011ko azaroaren 17ko txostena, leyes y prácticas discriminatorias y actos de violencia cometidos contra personas por su orientación sexual e identidad de género. Kontuan hartuta, Amnesty Internacionalen txosten hauek, Amor, Odio y Ley, despenalizar la homosexualidad 2008, cuando el amor es delito, penalización de las relaciones sexuales entre personas del mismo sexo en el África subsahariana 2008koa, eta por ser quien soy, homofobia, transfobia y crímenes de odio en Europa 2008koa. Nahi gabeaz adieraziz, homosexualitatea oraindik legez kanpokoa delako, 80 herrialdetan, horietatik 26 afrikarrak, eta heriotza zigortzen dutelako Afganistanen, Brunein, Iranen, Mauritanian, Pakistanen, Saudi Arabian, Sudanen, Yemenen eta Nigeriako eta Somaliako estatu batzuetan. Beraz, Opelako udalak lehenengo kezka sakona adierazi nahi du Amnesty Internacionalek dokumentatu dituen kasu batzuengatik. Kasu horiek argi erakusten dute homosexualitatea kriminalizatu egiten dela. Homofobiagatik eta transfobiagatik egindako krimenak zigorgabe geratzen direla, eta gaiek lesbianak, bisexualek, transexualek, transgeneroek eta intersexualek tratu txarrak jasotzen dituztela. Honako hauek dira. Kamerunen, Jean-Claude Robert Mente, kontzientzia presoari homosexualitatea eta homosexualitate saioa leporatu ezarritako 3 urteko espetxe zigorra. 2011ko martxoaren 2an atxilotu zuten eta 2012ko uztailean eman zioten baldintzapeko askatasuna. Baina Jaundiko apelazio gorteak berriz espetxeratzeko agindu zuen 2013ko abenduan eta trafiko hil zen 2014ko urtarrilean. Ego Afrikan no solo Nogwasa, aktivista lesbianaren hilketa, 2011ko apirilaren 24an bortzatu eta hil arte kolpatu zuten. Guatemal, gaurten, Turkian, Ahmed Yildiz hilketa, gai aitortua tiro zuten Uskudarren, Istanbulen, 2008ko uztailaren 15ean. Iritzi orokorren arabera, ohoriaren izenean egindako hilketa izan zen. Bulgarian, Mikhail Stoyanoven hilketa. 2008ko irailaren 30ean basatitik kolpatu zuten hil arte Sofiako Borisova Garden parkean. Hilketaren arrazoia haren sexu orientazioa. Erasotzaileek uste zuten. Bielorrusia, Iar Tsikandjukun homosexualaren kasua, polizia galdeketa egin zion 2008ko urtarrilean, Lanbadako giza eskubideen zentroa erregistratu saiatu zirenean. Kolpatu egin zuten eta mehatxuak pairatu zituen gai izateagatik. Haren zauriak ez zituzten dokumentatu eta tratu txarregatik jarri zuen salaketa ez dute ikertu.
Bigarren puntua, indarrez gaitzesten du lesbianen, gaien, bisexualen, transexualen, transgeneroen edo intersexualen aurkako indarkeria eta diskriminazio hori. Gizon emakumeak bere sexu orientazioagatik edo genero identitateagatik diskriminatzeko, auzipetzeko eta zigortzeko bidea ematen duten edo eman dezaketen lege guztiak indargabetzeko eskatu nahi du. Lau, sexu bereko pertsonekin sexu harreman baimenduak, egiazkoak edo ustezkoak izateagatik atxilotutako edo zigortutako pertsona hor berehala aske usteko eskatu nahi du. 5. Justizia administrazioko edozen mailatan sexu orientazioan edo genero identitatean oinarritutako diskriminazio oro debekatzeko eta ezabatzeko beharrezko neurri guztiak